Garbitu indet, Promes. Badakizu nola ditzen diaten nire laguneko lako Adrian? MP3. Kriston kapazia daukat, abestiak memorizatzeko. Bai, nahi gabe geratzen zaizkit, horre buruan grabatuta. Eta bai, gustatzen ez zaizkidanak ere, Zetzen bat alditan aurkitu da nere burua, ez dakit, adibidez, Despacito abesten, kalekin. Kaletik, pozik eta altu, Dios! Zelotxa! Eta nik ez dakit, nondik datorren nola superpoterea, zen nere aitak abesten du, asko abesten du eta oso ondo abesten du. Baina memoria, hola, lo que se dice memoria, ez dauka. Eta nere amarena, baina, de otro mundo. Asko gustatzen zaio abestea, hori bai. Baina gaizki egiten gaixoa. Eta letra guztiak asmatu egiten ditu. Lenguan, cariño, nola zan hori la de... Yo soy un tiburón... Zein, se la llevó el tiburón? No. La otra. Está en una pecera. Ah, coño. Quisiera ser un pez. Esa. ¡Qué bonita! Un pez. Una pecera. Osea, denetan. Esaldien bukaerak bakarrik abesten ditu. Eta gainera gaizki. Nire kriston pena ematen dit. Zebera saiatzen da, Baina ni pa Dios. Hori bai. Dantzatu oso ondo egiten du. Bueno, oso ondo, ez? Baina, osea, lo da todo. Berak beti esan du, dantzatzea depresioaren kontrako metodorik onena dela. Eta ados nago berarekin. Horregatik nire etxean, asko dantzatu dugu. Begira, asteburutan, jartzen zuen edozein abesti, eta horri biltzen ginen danok, etxeko lanak egiten. Batzuk aspiradorakin, besteak plumeroarekin. Dana gora, bera, con una marcha etxean, eta gauza horiek gelditu egiten dira. Zenik orain berdina egiten dut. Ai, lambada! Eta egia da, nik beste estilo badu dala. Osa, etxean nagoenean entzuten dituan abestiak ez dira nire amaren etxean entzuten zirenak, edo tabernetan entzuten genituenak. Errepertorio handia daukat, hori bai. Ia mota guztietako abestiak gustatzen zaizkit. Baina ez dut patxanga entzuten etxean, ez dakit. Ez zaizue pasatzen, ez? Segun zelekutan zaudeten, musika mota bat entzutea gustoko duzu edo beste bat. Bueno, hori gertatzen zait, eta nik orain momentu hontan, tabernan, edo txosnetako patxanga botatzen dut faltan. Que buena, Hori da, ziurrenik, pandemia ditxoso honen erruz gehien botatzen dudan falta. Patxanga, lagunekin dantzatzea, bai, gorputza eta arima musikari entregatzea, izerdiak botatzea musikaren erritmoan, bai. Gainera estilo guztiak gustatzen zaizkit, Ez naiz horrela bat ere exigentea, ez beste batzuk bezala. Jartzen duten musikaren arabera, hori, joan egiten dira, edo gelditzen dira, bani ez, niri berdin zait. Niri roka jartzen dutela, roka, vámonos! Beste lazer, popa izan behar dela, popa ere gustatzen zait. Ai, que buena! Baladak ere gustatzen zaizkit. Nuke askatze, hau dano dakizue, kantu hau bukatzea. Aizue, eta folklorea ere gustatzen zait. Bai, vámonos! Epai! Denak balio dit. Begira, errebetoiari, berari ere, gusto hartzen hasi naiz. Gainera, jendea dantzan ikustea ere ze osasuntxua den, ze divertigarria den, bakoitzaren endorfinak ikusi daitezke horra airean, eta nik zuen estilo guztiak harrapatu ditut. Tira pujarri edo zein abesti, hola, klasiko bat. Zein da hau? Kepa! A lo loco dantzatzen! Aitzik beste estiloa dauka, dana pixka sexualagoa. Plaza Olama!
más euskalduna, hola, pixka palito en el culo. Ez nazu dantzan ikusi inoiz. Bai, lehenko gunean, grabatu behar izan genula bideo bat. Hor, palito en el culo. Baina bakoitzak bere estilora. Eta denak balio du. Musikak ez duelako diskriminaziorik egiten. Eta gauza bat esango izuet, bai? Nik uste Laster tabernak irekiko dituztela. Baina ireki, Ez orain bezala tabernetan, hor terrazetan eserita egon behar dugula. Ez. Tabernak ireki baina benetan. Pista de baile eta patxanga de la buena eta guzti. Eta ni, badazpada, gorputza prestatzen hasiko naiz.